tentsioa, ez? Beti da lehenengo eguna, beti pues hori atzo izan ziren inskripzioak, akreditazioak eta bar, eta gaur hasi dira ja txapelketa eta hementxe ikusteko aukera egon da eta ondo. Importantea dela iruditzen zait, ze herriai itsasoko joku badaudela erakustia garrantzitsua da, ze gero eta gehiago dana futbola egitea joten, eta hemen de badola uretan de kirola egitea. Uretako kirolak ere presente daude, ez, gaur egun. Eta nik uste da, opzio hori emateko, jendeari ere ezagutzeko, eta esan nahi dut, adibidez Orion, remo da hemen beti izan da, oso importantea, ez? Da, orduan uste dut dala konektatzia ere bai, urarekin, ez? Nire ustez hori da helburua. Muy buena. Eres una buena oportunidad de convivio con otros clubes de otras regiones. Conocer conocer una nueva otras región. personas. Es una experiencia muy buena porque estamos todos juntos y es muy, muy bien. Es muy grande. Es muy... La escuela, mucha gente, ¿no? Sí. Muchísima gente. Hi, Mum. Poco a poco van haciendo sus amigos. De hecho, aquí tienen ya varios amigos dentro de los que reman en el País Vasco, que ya se conocen, y también tienen varios amigos entre los asturianos. Ya te digo, la zona norte normalmente son todos conocidos ya y se llevan muy bien. Para nosotros es una experiencia muy positiva venir aquí, estar entrenando aquí, compitiendo con gente que tiene bastante calidad y bastante nivel y que ha quedado muy bien en campeonatos, que sabemos que ha quedado muy bien en campeonatos de España y que incluso han ido en pruebas internacionales. Ikusi ze maila dagon da, ahal dana egin da. Hemen domina etortze bada, askoz hobeto. Arraunen nivel ona zegon, nivel handia. Frantsesak eta Frantziako txapeldunak eta badaude, da nivel ona dago. Batzu dator honea, final de temporada, ez? Esaten dena, batzuk ja bukatzeko, ondo pasatzeko, lagunekin egoteko. Beste batzuk daude Europako konpetizioak prestatzen, ez? Orduan horiek ja daude beste rollo batean, ez?